Lehenengo ariketan egin behar zan biderkai komunatara. Bueno, orduan, jakiteko zein dan biderkai komuna, lehenengo, behiratzen ditugu batu gai bakoitzean, hau da, 2x iberbi eta minus 6x berbi iberriru eta bestian 4x iberriru, zenbakia koefizienteak ea daukaten biderkai komunaren bat. Kasuetan, dana direnen zati bi da, biderkai komuna. Eta gero, letren zatietan, letren partian, x badago danetan, eta barretzerik bajuena bat denez, x da biderkai komuna, eta i da berbi, berriru eta berriru, beraz, i ere danetan dagonez, baina berretzera txikiena bi da. Beraz, honen biderkai komuna 2x iberbi. Orduan, ipintzen dugu hori bidertzen, eta zatitzen ditugu danak, banan zati 2x iberbi. Orduan, 2x iberbi zati 2x iberbi geratzen da bat, eta bakoitzako 2x iberbi zatitzen ipintzen badugu, 6 zati 2 iru, x berbi zati x, eta i berriru zati x berbi i. Eta bestea, 4x i berriru, geratzen da, 2 x-a desagertzen da, eta i berriru zati i berbi i, 2. Eta galetu duzun hurrengoa, hirugarrena izan da, hirugarren ariketan, eskatzen digute, deskomposatzea edo faktorizatzea polinomio hauek. Gogoratu, geuk aurten, bakarrik ala izango ditugula erabili biderkai komuna ataratzearen prozesua edo konprobatzea ea biderkadura berezia dan edo ez. Eta kasu honetan, biderkai komunik ez dagoenez, zuzenean jokatzen dugu ea biderkadura berezia dan edo ez. Horretarako behiratzen ditugu. Mailarik altuena, eta mailarik bajuena daukaten elementuak, da, 25x berbi eta 4, eta bi hoien erroak 5x eta 2. Erdiko gaia minus 20x denez, negatibo denez, kenketa baten aurrian gaude, orduan 5x ken 2 berbi. Bakarrik faltatzen zaigu konprobatzea 2 bider 5x bider 2 benetan dela 20x, eta 2 bider 5x 10x bider 2 20x. Zen adibidez, bardin. Mailarik altuena, x kuadro zati 2, mailarik bajuena 4. Beraz, honen erroa, x biren, honen erroa, 2. Erdikoa, 2x-en ikurra plus denez, hemen batuketa izango da, eta bakarrik faltatzen da konprobatzea 2 bider x biren, bider 2 emoten dola 2x. Eta egia denez, holan geratzen da. Eta beren kasuan, hau pizka simpleagoa da, ze kenketa bat izan da, karratuen kenketa izan da, egin behar dugu. Bien erroak, hau da, behatzi x berlauren erroa, 3x kuadro, eta masei i berbiren erroa, 4i, izango da, 3x kuadro ken 4i, bider 3x kuadro gehi 4i. Venga.